Gu antimikrobioak taldea gara eta desinfektanteen inguruko proiektua azalduko dizugu. Lehenik sarrerarekin hasiko gara. Aukeran zegoen ikerketetatik desinfektatzaile ezberdinek duten eragina aztertzea izan zen arreta gehien piztu ziguna. Izan ere, gure egunerokotasunarekin oso lotuta daude eta gure immunitate eta garbiketa bermatzen dute desinfektanteak. Badakigu bakteriok onurak eta kalteak eragiten dituztela eta horiei aurre egiteko hainbat froga egin behar direla. Horregatik, desinfektanteek eskutako bakterioengan duten eragina aztertuko dugu. Horretarako, hainbat desinfektante aukeratu ditugu, naturalak zein kimikoki osatuak. Gure helburua produktu desinfektatzaile ezberdinek gure eskuetako azaleko bakterioengan duten eraginkortasuna aztertzea izan da. Horretarako gure hipotesia honako hau izan zen. Desinfektante naturala jangarriak edo esentza moduan erabili daitezkenak kimikoz sortutakoak baino eraginkorragoak izango zirela uste genuen. Bestalde, gure eskuetatik hartzen genituen laginetan sortuko ziren bakterio koloniak ugariak izango zirela pentsatzen genuen, ez baita behar adineko garbitasuna mantentzen. Bukatzeko proiektuaren amaierako aurreikusten genuen desinfektantzaileek esku ezberdinetako bakterio koloniei era ezberdinen erango zietela eta horregatik zati esperimentala pertsona guztientzat ez dela beti berdina izango uste genuen. Hauek dira erabilitako desinfektanteak. Baratxuria, limoia, arbol de te, lavanda esentzia, betadine, uro txopenatuak, kristalmina eta eskuko gela. Eta bestelako materialak hauek dira. Petri plaka, TS-arekin, ependrofodiak, azkuntza medio asoja tripkarselina, almaizra, asa de sembra, sua, filtropaperak, isopoa, pipeta gailua, mikropipeta, pintzak, austrakin ontziak, mikropipetaren puntak, errotulagailua, ur destilatua eta zulagailua. Prozedura. Lehen pausuan isopo batekin eskuetako bakterio laginak plaka baten ezarri eta labean inkubazio prozesuan utzi genituen egun batez. Hurrengo egunean, plaka horretan sortu ziren kolonietatik esterilizazioz biru kolonia plaka ezberdin batean ezarri eta zabaldu genituen. Kolonia bakoitzarentzat plaka ezberdin bat ezarriz. Ondoren, jada plaka berri horietan hedatu ziren bakterio koloniak aztertu genituen. Horretarako, antibiograma prozesu erabili genuen, honek desinfektante desberdinekin bakterioak aztertzea ahalbidetzen du. Lehenik, austeakin ontziak zenbakitu eta bakoitzen desinfektante desberdina isuri genuen, likido moduan. Bigarrenik, edatutako kolonia bat zortze plaka ezberdinetan banatu genuen. Horretarako, pipeta esterilizatuaren bidez, ependorfean mililitro bat elikagaien salda bota genuen, suaren dugu. Hirugarrenik, bakterioa ereindako plakatik ereinketalakioaren bidez biru bakterio hartu eta ependorfean nahastu genituen. Ondoren, ependorfeko likidoa homogenizatu genuen, bakterioak salda osoan egon zitezen. Laugarrenik, ependorfetik 100 mikrolitro likido hartu genituen mikropipetarekin eta plaka bere batean isuri. Isopo batekin plaka guztiak zabaldu genuen, zespeda sortu ahal izatekin. Pauso hau 8 plaka desberdinetan errepikatu genuen. Hau da, plaka bakoitza desinfektante baten. Bosgarrenik, pintza esterilizatuekin diska papera hartu eta bakoitzean 4 diska paper jarri genituen. Seigarrenik, mikropipetarekin 10 mikrolitro desinfektante bota genituen diska paper bakoitzean. Hau da, desinfektantzaile ezberdin bakoitza plaka bakoitzeko 4 diska paperetan isuri genuen. Zazpigarrenik, plakak labean sartu aurretik kanpoan utzi genituen desinfektante hau isurratu zedeko. Zortzigarrenik, plaka bakoitza 37 gradutan 24 orduz labean sartu genituen bakterio zespeda goiko aldean utziz. Azken pausua 24 ordu igaro ondoren plakaren egoera behatzea izan zen. Bakterio bakoitzaren inguruan alo agertzen bada eragina duela esan nahi du. Eraginkortasuna honen tamainaren araberakoa da. Geroz eta handiagoa ordun eta eraginkorragoa. Prozesua gutxienez 3 edo 4 aldiz errepikatu genuen eta horrela produktu bakoitzaren eraginkortasuna hobeki aztertu. Honako ondorio hauek atera ditugu. Hasiera batean hipotesi moduan, produktu naturalak hobeak izango zirela aurreikusi genuen. Baina ikerketak aurrera egin ahala eta emaitzak behatuz argi geratzen da ez zela horrela izan. Kontuan izan da kristalmina, kimikoki sortua dela, ikus daiteke beste produktatik egindu dela, 3 zentimetro bat edo gehiagoko aloak eratuz. Bestalde, eskuetatik hartutako laginetan sortu diren koloniak ugariak izan dira, baina hau tamainarekin alderatuz gero, eta jakinda, bakterio batek zer neurri izaten duen, tamaina handiko koloniak sortu direla esan daiteke. Gainera, esku ezberdinetan sortu diren koloniak kolore eta itxura ezberdina izan dute eta hortaz, gure azken hipotesia betetzen dela ziurtatu dugu. Hauexek dira gure proposamenak. Proiektuaren emaitzetatik abiatuta beste ikerketa batzuk egiteko burutapena sortu zitzaigun. Kristalminak bakterio guztiengan eduki duen eragina handia izan denez, hau kontzentrazio ezberdinetan erabiliz emaitzak ikustea bururatu zitzaigun. Kontzentrazio txikiagoekin ibili ginen arren, ikusi genuen eragina oraindik ere handia zela, eta
kontzentrazio txikiagoekin lan egin nahi baduren ere, ez dugu denborarik ez aukerarik izan ikerketa honekin jarraitzeko. Bestaldetik, produktu naturaletan eragin handiena izan zutenak baratxuri eta limoia izan zirenez beste ikerketa bat bururatu zitzaigun. Eguneroko bizitzan ez diren ezela bilgarriak ez usainarengatik ezta praktikotasunarengatik produktu hauek eskuetako gelarekin hastea pentsatu genuen. Honela desinfektate berri batzuk sortu genituen beste usain eta ehundura batekin. Horretaz gain beste ikerketa batzuk ere egin genitzazkela pentsatu dugu. Alde batetik produktu ezberdinekin nahasketa berriak sortzea eta bestetik beste produktu batzuekin ere kontzentrazio desberdinekin lan egitea. Ikertzeko erabili ditugun bakterioak zein diren jakitea ere gustatuko litzaiguke, beraien generoa jakinez. Ezin izan baitugu hori egin tresneria eta denbora faltagatik.